Iraketik itzuli berri da Carlos Zurutuza kazetari freelancea. Argiako blogean jarraitu ahal izan dugu hilabetez, eta berak han idatzia sarean geratuko da kontsultagai herrialdea bizitzen ari den errealitatearen isla. Baina zergatik Irakera eta ez Libia, Egipto edo beste nurabaitera? Asko zei diru, gehiago atera daiteke Egipton edo Libian egun Iraketi, baino. Kontua da, udaberri honetan beteko dila 8 urte herrialde inbaditua izan zenetik, ez? 2003. Orduan, nik uste momentu oso egokia zala, egokia dala, olako balantze batik dut, ez? 8 urte pasa dira, zer dago Iraken, ez? Bazterrean ez uztea Irakeko egoera eta Irakia. Nik beti olako interesa hundile izan dut, olako egoera baten azpian, egoera baten pean daon jendearekiko. Ez beti jakin nahi izan dudet, nola bizi da olako gerra egoera bat, ez? Eta batez ere, nola bizi duen herriak, ez? Etxeratzea agindua oraindik indarrean zegoen. Ali kimikariaren soldaduek kalean zeuden 33 gazte kurdu hartu eta kale erdian akabatu zituzten, denon aurrean. Gehienak auzoko ikasleak ziren, 20 urtetik beherakoak, haietatik 7 nire lengusuak. Hau da, batetik bai gerra bat egon zan, Saddam Hussein bota zan, baina bestaldetik bizi baldintzak hobetu beharrean okerrera jo dute. Ustelkeria bilakatu da herrialdearen arazo nagusia. Kontutan hartu behar dugu tutelatutako demokrazia, komilarteko demokrazia badala, lehenengo urratsak ematen ari dana, ez? Orduan, oso prozesu luzea izango da. Claro, Iraken hurbileko etorkizunean sekulako eragina izango du Iranen ere gertatzen dena. Hau da, Irango egoera aldatzen ez den bitartean, Iraken ere aldaketa gutxi sortuko dira. Eta egun, erresistentzia Iraken ez dakit esan daiteken dagoenik ere. Alkaeda da, hori diote, eta euren almena biziki jetxia azken bi urteotan. Dazka olako atentatu isolatuak, ez? Eta gehienak izaten dira, Irandik datoze peregrinoen kontra. Bino funtzean ez da, apenas da besterik. Bestaldetik, petrolioa eta olako rekursoak lapurtua diren arren, Irak jarraitzen du oso herrialde aberatsa izaten. Udaberrian 8 urte beteko dira Irak inbaditu zenetik, baina ezer gutxi altxa, eraiki edo berreraiki da denbora tarte honetan. Eta faloia dugu hain justu horren adibide garbiena. Hiri Suni honek Irakeko azken gerraren erasorik bortitzena jaso zuen 2004ko azaroan. Irakeko Hiroshima deitu ohi diote Bagdadetik 70 kilometro eskasera dagoen Fallujahri. Irakeko Gernika deituko diotnik, gertutasunak, empatiak, sufrimentua ulertzen laguntzen baitu beti. Guretzako ja, irakiarren irudia lotuta dihoa estuki, bombak eta olako violentziak egin, ez? Nik aurkitu dut irakiar herria oso abegitsua, oso jatorra, jendeak esate egite, eske beti gauza bere esatezu, eske beti hola da.